Ibilbedi taldearen Goldea izeneko diska berria, osorik primizian estrenatu genuen Euskal Herria Irratian pasaden astelenean, eta asteazkenetik ostegunerako gauerdian abesti guztiak plazaratu zituzten, eta gaur elkarrizketa gurean jarraian taldeko 3 musikari gure artean, Areta Senosiain, Bibolin Jolea, egunon eta ongietorri. Egunon. Ibai Osinaga kantaria eta gitarrista, kaixo eta ongietorri zuri ere. Egunon. Eta Javi Larrañeta, baxu jotzailea, zelan zaude? Kaixo. Bueno, lehenengo elkarrizketa, gainera primizian guretzat, ezta? Primizia guztiak zuentzak. Bai, hori da. Aizu, plazaratu duzuen diskoa, Goldea. Entzuten ari garen kantua, Goldearena, Goldea. Zergatik Goldea, Areta? Hau bat genuen, kontzeptua edo topatu nuen unibertsitateko apunte batzuetan, hitz egiten zuten politika kulturales, eta orduan hortarako jakin behar genuela zer zen kultura. Orduan esaten zuten kultura, konparatzen zuten kultura con la lámina del arado. Eta gustatu zitzaidan asko hitza, lámina del arado. Oso, ez? Sonoritate polita du. Eta esaten zuten, hori, que tenía que revolver, lurra irauli behar zuela, aurreko landaketa irauli behar zuela, landaketa berri bat emateko. Orduan, bilatu genuen zein zen itzulpena, eta uste zela Goldearen belarria, zen pixkat frikiegia. Bai. Baina Goldea hitza gustatzen zitzaigun, motza, hitz bat, lehenengo diskoa 3 hitz dira, bigarrena 2, sin más. Ongi, aizu, esan daiteke Goldeak bai lurra iraultzen duela, eta lurra beltxarga beltza izan dela, eta hori iraultzera etorri zaretela disko berriarekin, zer diozu, Ibai? Bai, badu horretatik. Gero ere pixkat, igual ez da inbeste aurreko diskoaren iraulketa bat edo prozesu hori, baina bai orain arte egindakoa edo ditugune referentziak eta ditugune ideiei edo pixkat buelta hori ematearen zentzuarekin. Bai aldaketa batzuk daude aurreko diskoetatik ona, naturalak direnak ere, taldea azten den neinean ere musika aldatzen da, eta ustut importantea dela hori ere zehaztea, naturala dela eta zerbait normala edo. Hasieran, Javi, diskoa plazaratu zenuten lehenengoa, eta hor, estrenua izan zen, gero taldearen konsolidatzea etorri zen bigarrena plazaratu zenutenean, hala iruditzen zait niri kanpotik begiratuta. Bai. 3. honekin ibilbedi soinua sortu duzue, ekarri duzue, edo berdin zaizue hori. Ez, Ibaik esan duenez, oso naturala izan da, ez? Agian gure referentziak aldatu dira, azken urteotan, eta bai, gure soinuaren, gure soinu, soinu bat bilatu nahi genuen. Bai, soinu propioa da, ez? Bai, soinu propioa, ez dakit, soinu propioa hau geratuko denala, ez? Baina momentuz, hau atera da, Goldea. Bai, haizu, dena den ikusten da salto berezi bat, ezta? Ez dut esanen, aurrekoa pop oso lasaia iruditu zitzaigun, eta orain egin duzuena nola esan, beste gauza bada, ezta? Doinu ilunagoak edo gogorragoak ez dakit esan, baino bai aldaketa nabarmena dela, ezta? Nik uste dut, Jabirrek esan duen moduan, erreferentziak aldatu dira, gu ere aldatu gara, baina aldaketa horren edo pausu horren oinarria esango nuke izan dela lana. Nik uste dut gure buruari utzi diogula estudioan frikiagoa izaten, eta orduan bide hortatik topatu ditugu igual. Soinu ilunagoak, ez? Nik uste dut lana eta estudioko orduak eraman gaituela
nik uste dut eundura hoietara edo. Friki bihurtu Bai, zaretela. osea, produkzioa igual aurreko diskoaren produkzioa, bueno, horrela ditzen badiogu, baina aurreko diskoaren produkzioa izan zen askoz ere xumeagoa eta naturalagoa, eta dena oso horrela grabatu eta horrela utzi, eta honetan bai eman diogula buelta horri, ikasi dugulako ere, guk egin dugulako berriz ere grabaketa eta nahasketa prozesua. Eta bai, saiatu gara beste pauso bat ematen. Eta Javi, ordu asko sartu dituzuela, ezta? Bai. Ez Bai. hartu eta grabatu eta listo, ezta? Bai, ni beti esaten diet, osea, menos mal Ibairen estudioa dela eta ez dugula pagatu behar. Estudio hori. Osea, ez didate pagatu, hori da geratu behar. Nolakoa Ez dugulako dirurik. Bueno, nolakoa da Irunberriko zure soto hori, Ibai? Ba, geroz eta beteagoa dago, geroz eta gauza gehiago eta katxarro gehiago, eta nahi nuke ja pizkat gehiago zaindu eta gauza ja akustikoki pizkat gehiago tratatu eta, baina oraindik ere pizkat iluna eta... Utziko diguzu, bertatik programa bat egiten, Bai, gu joanen gara. Ez dakit wifia araño ongi iristen den edo ez, soto batean zaudetelako. Iristen da. Irunberrin zandetelako. Ez, haizu, gu pres gaude joateko edonora. Esan duzu, ordu asko, soto horretan guk minutu zenbait nahi ditugu gure estudio honetan, eta musika zuzenean jotzea eskertuko genizueke, beraz, gainera asko maite dugu musika zuzenean, nahi duzuenean, zu bibolinarekin, zu baxuarekin eta zu gitarrarekin, zer joko duzue segidan? Norabidearena. Norabidearena, nahi duzuenean zuen instrumentoak hartu eta kanta hori entzutera joko dugu. Galdetu zenidan nondik iristen den, galdetu zenidan baina erantzunik ez, galdetu zenidan bide laburra zein den, galdetu zenidan baina erantzunik ez, galdera bat irekitzen hasi da zauriak, berandu da galdera bat, eta espero etzen duen erantzuna, gaur eta orainez. Eskatu zenidan eskaintzekorik ez, eskatu zenidan eta emateko deus ez, eskatu zenidan eskaintzekorik ez, eskatu zenidan eta emateko deus ez, galdera bat irekitzen hasi da zauria, berandu da galdera bat, eta espero etzen duen erantzuna, gaur eta orainez.
Sarrerakoan entzun dugun kantua Goldearena eta geroxeago Norabidearena zuzenean eskaini diguzue eta orain entzuten ari garena Erreminarena. Arena sufijoa ipini diezue abesti guztiei, nola bururatu zaizue horrela egitearena, modu horretan kanta bakoitza izendatzearena. Izan daiteke lagun artean garagarduen laguntzarekin sortutako burutapena? Izan daiteke baina ez da. Garagardo gutxi. Bueno, bai. Bai, bueno. Ametxek uste dut komentatu zidala Irun Berrirako bidai batean. Eta nik uste dut sortu zela, bueno, evidentemente abesti guztiak sartu ditu Goldearen izenpean, baina ez genien eman nahi ere kriston aura bat, kontzeptua eta abesti guztiak sortu ditugu horren bidean. Orduan ez dute alde horretatik unitate baten ez, aura hori, eta orduan uste genuen arena jarrita, lortzen genuela... Bai. Aurena lortu duzue, ez da? Gutxi gora bera. Bueno, aizu, Goldea azken diskoa duzue, 3. 2018 urtean sortu zinetenetik. Nola laburtuko zenukete orain arte eginiko bidea? 5 urteetako ibilbidea ibilbederina. Nik uste hasiera izan zela oso naturala eta oso normala, talde, edozein taldek duen hasiera bat edo. Nola ezagutzen duzu elkar? Bai, karo, hori ere kontu... Bai, Areta, Eder, Amets eta Laurok institutuan koinzitu genuen, Iturrama institutuan, eta nik aurretik Javier ezagutzen nuen ondoko herrikoa delako. Eta banuen ere beste proiektu bat berarekin, eta, izan zen Iturrama eta Irun Berri arteko zerbait. Eta, hola. Zuzangozakoa, ez da? Ez zu Irun Berrikoa, eta zu Areta Iruñekoa? Bai, eta beste bi lagunak? Amets Iruñekoa ere, eta Eder Herri Berrikoa. Bueno, zu rogaren mundutik zatoz ibai, ez da? Bai. Dagoeneko damututa, pensatzen dut. Ez. Ari gara ere pizkate, ibilbegin ere ari gara pizkanaka bide hori hartzen. Ez nik nahi dudalako, atera da, hola. Baina bai, diskonetan badaude beste... Hola, beste referentzia batzuk. Oso ongi, aizu, gainera pandemia bat egonda erdian, ezta? Bueno, horrek agian sortzeko aukera gehiago eman dizue, ezta? Gauzak sakonago prestatzeko, bai letrak eta bai doinuak, ezta? Javi, iruditu zait, alde handi xamarra dagoela aurreko diskoarekin, ezta? Beltxarga beltzaren pop lasaietik, orain proposamena egiten duzuena aurretik ere aipatu dugu, baino izan daiteke pop ilunago bat, zer dago? Zer dago? Ez dakit. Hombre, estilo ezberdineko abestiak daude diskaren barruan, ez? Daukagu Armairuarena oso lasai hasten dela eta gero ja, kaineroagoa, rockeroagoa amaitzen dena, Norabidearena jo duguna bestia da nahiko oso pop arrunta, ez, nire ustez. Gero ere bai dago Erreminarena, entzun duguna lehen dela ja elektronikaren munduan sartu garela, ez? Ez dakit, nire ustez da pixka bat, nola, esparru ezberdinen, ez dakit, mix. Bai, mixa edo esploratzea, ez, edo gure, eroso gauden tokitik pixka bat aldentzea ere bai, ez? Eta ez bakarrik aldea, kanta batetik bestera, kanta berdinean, iruditzen zait, tekla ezberdinak jotzen dituzuela, batean, segulako martxa, gero lasai, gero, erritmo elektroniko batzu, gero ez, zer dioz, Areta? Pentsatzen nahi. Ibai, bestela. Ez, pizkat, niretzat diskoak baditu, Javierrek esan duen bezala gauza oso ezberdinak, kantu guztiak dira hien artean ezberdinak,
baute iuntasun puntu hori zuga aipatzen zenuen apello, Bai. baute pixkate aura hori. Aurena. Baina egia da, niretzat diskoak dituela bi alde bezala. Badago alde garbiago bat, eta argi alde zikinago bat. Eta kantu batzuetan ere, kantu berean ere bi alde horiek nahastu ditugu. Bada pixkator joko bat ere... Bai. Igual orain fijatzen naiz, Bueno, esan marko nuke ez, ja aurretik pentsatua genuela, baina ez, orain fijatzen naiz. Lurraren iraultze horretan ere badela pixkatori, ez? Azpian dagoenak gora pasatzea eta pixkate mugimendu hori, orduan badago ere diskoan uste dut. Bueno, Eta nik uste dut komentatu duzuna abesti baten barruan topatu daitezkela estilo ezberdinak. Hori ere atera dela pixka bat abesti batzuk izan dutelako tarte oso handia Bai. estudioaren barruan Bai. eta ensaioen barruan. Orduan ez dira nipa lehenengo bertsioa. Hor gozatzen utzi dituzuela, Claro, ezta? eta batzutan ez dakigu, ea lehenengo bertsioa hobeago izango litzaken. Baina hori, bai. Eta zalantzak izan ditugu, zeren azkenean disko bat egitea eta grabatzeak gero dena erabakiak dira. Eta horre ere izan ditugu pixka batez. Bai. Bai. Asko aserretu zaretela zuen artean. Aurreko diskoetan baino gehiago, bai. bai, baina seguru. normala, bestela raro. Bai. Oso ongi, aizu, zuzenean kanta bat entzun dugu lehen, bigarren bat ere gozatu nahiko genuke, zer kantatzera joko duzue segidan? Lokatzarena, joko dugu. Lokatzarena, lokatzasko disko honetan tarteka, ez da? Bai, Kanta honetan ere, lokatzasko? Bai, baina... Baina lokatz garbiago. Bai. Ez da lokatza hola modu txarrean edo ikusita. Bueno, nietzat behintzat. Lokatza txuria izan daitekelako, Bai. ez da? Eta Nafarroko ekialde horretan baita ere. Bai, ezta? tokatzen zaigu lokatza. Zangozako papelera daukazu, beraz, hortxe papera txuria Bai. izaten da, ezta? Ba, nahi duzuenean, zuen tresnak hartu, eta gozatzera goaz lokatzarena abestia. Lokatzez gainezka etxea, ibaiak ez dandate egin. Ta gurea zen ardura, ibaiak gainezka egin du. Saiatu garbitzen, tematu markarik ez uzten. Indartu lehiotateak, lokatzari lekurik ez uzten. Zaitu dala hemen, kolpe bat ez dena lokazten, baina behin betiko ez da ezen, lokatzak utxunea betearren. Lokatzak kanporatera, baina berdin duia da. Manola lokatzaz, barnea markaz betea da.
amarkaz, horma nola lokatzaz, barne amarkaz, horma nola lokatzaz, barne amarkaz, horma nola lokatzaz, barne amarkaz. Barne amarkaz. Barne amarkaz. Musika zuzenean, bai, eta kontzertua zuzenean noiz izanen da, Areta? Estreinaldi handia izango da maiatzaren 13an, Iruñeko Antzerki Eskolan. Hori da, eta Javi, dagoeneko sold out. Ez. Oraindik ez. Iruñan oraindik ez, Donostian bai daukagula egin dugula sold out. Non joko duzue Donostian? Intxaurrondoko kulturetxean, maiatzaren 28 zazpian. Beraz, ekitaldi, kantaldi bereziak eginen dituzue, hasieran, ezta? Oso bereziak. Lau herrialdeko, hegoaldeko, hiriburuetan nola izango da hori? 3 Gasteizen ez dugu egingo, gero aurrerago bai joko dugula, baina, azkenan, ibili ginen hor zalantzetan, nola egin aurkezpena eta, baina, azkenan 3 plaza horiek edo aukeratu genituen, Iruñako hori, Nafarroako Antzerki Eskola, Intxaurrondo Donostin eta Kafe Antzokia Bilbon. Oso ongi, haizu, lan kolektiboa izan dela ipatu duzue, behin eta berriro zuen artean gauzak, ideiak saretu dituzuela, baina sormena ere kanpotik etorri zaizue, ezta? Letretan eta ez dakit melodietan inbeste, baina letretan eta horrela bai. Bai, egonda, disko guztietan egonda kanpoko laguntza externoa edo, baina honetan gehiago tematu gara horretan, eta, hasieratik irailean egin genuen entsaio ireki bat, labaretoan, eta hor ja kantuak jo genituen, edo kantuen ezurdurak edo aurkeztu genituen, jendeak iritzia eman zuen, apuntatu genituen ideia guztiak, probatu genituen, batzuk funtzionatu dute, beste batzuek ez, hor ja hasieratik bat zegoen kolektibotasun hori. Eta gero bai, entsaioetara jendea etorri da, gure lagunak etorri dira iritzia emateko, eta uste zutena kontatzeko. Eta gero diskoan, Ibai Indarte, gure teknikari hoia, egonda ere grabaketa prozesuan, Asier Renteriak egin du Erreminaren kantuaren produkzioa eta nasketa laguntzaile izan dare bai. Hor Erremina kantuan Eider Rodriguezi eskatu genion letra, eta berak idatzi zigun. Eta masterizazioa Josu Erbeitirekin egin dugu, baude horre. Diseinua Franziska Estudiarekin. Lan handia, ezta? Eta kolektiboa. Orentxe bertan, WhatsAppa jaso dugu Pink Floyd taldeak zuekin jo nahi duela. Ez dakit, haien iturrietatik edan duzue apur batean. Igual Javierrek eta ni, ez dakit. Pink Floyd justo, ez dakit, duela urte asko duela Pink Floyd entzute, Bai, niri asko gustatzen zait Inglaterrako rocka eta batez ere kanpoko musika entzuten dut ni eta kanpoko musika. Bai. Oso ongi, haizu, plazera izan da, 3. diskoa, Goldea, Ibilbedi taldeak, berriz ere gurekin nahi zaituztegu, eta amaitzeko Xirarena kantua entzutera goaz. Aio eta ongi izan. Eskerrik asko. 1, 2, 3, 4! Metropoli Forala, Euskal Herria irratian.